Pertsona bere osotasunean garatzeko esperientziak eraikitzea du helburu, gero bat gugan 20-30 eraldaketa prozesuak. Ikasle bakoitza bakarra eta errepika ezina da. Ikasle bakoitzari bere ibilbide propioa eta pertsonala sortzen laguntzen diogu. Esperientzia guztien erdigunean ikaslea baitago. Ukaezina da aldaketa garaiak bizi ditugula egungo mundu interkonektatu honetan. Iraultza digitala, unibertsalizazioa, pertsonen arteko harremanen aldaketa, gizarte likidoa. Egun ditugun erronka berriak dira. Munduak egonkor izateari utzi dio eta galdera da, orain zer? Beste hezkuntza mota bat amestu eta irudikatu behar dugu. Baina, nola egiten da hori? Ikastolak aurrari bere burua ezagutzen erakusten dio, gaitasunak deskubritzen, eguneratzen eta garatzen, gero eta pertsona askeagoak eta osoagoak izan daitezen. Niretzako asko aldatu da, bereziki talde lanean, lehen lan bakarka asko egiten genuen eta orain ez, eta uste dut nahiago dudala talde lanean, bakoitza bere partea jartzen duelako, bere ideiak ematen dituelako, eta hori gustoko dut. Gauza asko egin ditugu, gauzak ikasi ditugu, jakin dugu zer ari den gertatzen Kongon, baita ere adibidez janari kudaketa bat egiten ari gara, eta gero dena saldu eta Kongokoi bidaliko diogu. Gure haurrak edo nerabeak beste gaitasun batzuk garatzen lagundu nahi ditugu. Aldaketetara moldatzeko, ideia berriak sortzeko, taldean lan egiteko, erabakiak hartzen jakiteko. Gaitasun hauek guztiak beharko baitituzte etorkizunean eta horretan laguntzeko bidea egiten ari gara. Horretarako, San Fermin ikastolako pertsona ereduak 5 ezaugarri garatu nahi ditu. Euskalduna, orekatua, ekintzailea, mundura zabalik eta kooperatiboa. Ezaugarri hori garatzeko beraien buruarengan konfiantza jartzen erakusten diegu. Ibilbide autonomoa sortzen hasten dira, alboan dutenarekin lana partekatzen erakusten diegu. Gizartearekiko eta bestearekiko konpromisoa hartzen dute eta jarrera ekintzaileak garatzen dituzte. Erroak eta goan asignaturan adibidez, momentu batean sentimenduak landu ditugu, eta nire ustez hori oso importantea dela gurentzat. Baita ere bideo bat egin dugu, erresilientzia ikasi dugu eta hori, eta gauzak horrela egiten ditugu sentimendui buruz eta gure barnean ditugun gauzak kanporatzean eta hori. Horretarako, ikaslea heziketa esperientzien erdigunean dago. Testu inguru errealak eta esanguratsuak eskaintzen dizkio ikastolak, beraien garapen pertsonala eta profesionala elikatuz. Arazo eta egoera desberdinen aurrean, erabakiak hartzeko eta bide berriak bilatzeko jarrera proaktiboa garatuz. Ver ahora también aquí todo el trabajo que han hecho, los proyectos, la manera en que se están relacionando unas asignaturas con otras y todo ese trabajo conjunto por proyectos, la verdad que es muy bonito poder compartirlo con ellos. Oso pozik sentitzen naiz, uste dudalako guk aurrera atera dugula eta orain guk erakustea gure gurasoei, anai arrebei, lehengusuei, pozik sentitzen nau. Talde lanean eta konfiantzan oinarritutako heziketa dugu. Taldeka lan egiteko esperientziak ikaslei eskaintzeaz gainera, guretzat profesionalen arteko elkarlana ere oinarria da. Eta horrek ikuspegi zabalagoa, aberasgarriagoa, kontrastatuagoa ematen digu. Eta gainera, irakasleak ikasleentzat eredu dira lan egiteko molde horretan. Haurraren edo nerabearen bidelagun gara prozesu guztian. Norberaren gaitasunen eta ahulezien autoezagutzarako ibilbidean laguntzen diegu. Ikasle bakoitzari bere bizitza proiektua definitzen lagundu nahi diogu, eta horretarako haien burua ezagutzeko eta onartzeko aukerak eskaintzea garrantzitsua da.
ikastolako profesionalok badakigu erantzunkizuna dugula egungo nerabeek etorkizunean pertsona helduak direnean, gizarte hobeago batean eragin dezaketen pertsonak izan daitezkeelako. Eta bide hori elkarrekin egin nahi dugu. Ikasleekin, familiekin, profesionalekin. Bizitzako erronka berriei aurre egin nahi diegu. Guztion artean, elkarrekin, gizarte bidezkoagoa, kooperatiboagoa eta iraunkorragoa eraiki nahi dugu.